Badago... Se me pasará, Ointxo pasako zait. Ondo bizi gea. Ez que sagardoa. Ya está. Adi boste norbaitek esan dia. Ez, inga. Ez. Ondo bizitza igual ikusten dut egonkortasun batekin, bai ekonomikoa, bai emozionala, eta horretarako behar den guztia, ez? Nik ondo bizitzea, zure bizitzan gai zenbat eta gehiago erabaki ahal izateagaz. Eta egonkortasunagaz behisen lehike, Zuk erabakitzea egonkor, desegonkor, erabakitzea A, B, C, baina ukitea erabakitzeko gaitasun hori eta berme batzuk erabaki ahal izateko zure bizitzan, bizi proiektuen eta, ez? Hombre, garbi dagoena bai ondo bizitzea dela kontzeptu oso dinamiko bat, ez? Zenekin momentu baten gauza bat edo beste baten bai pertsonan baitan edo gure artean bai bakoitzak dukiko kontzeptu bat, ez? Nik uste ondo bizitze hori dola egonkor edo aukerak eukitzea hortaz gain, nolabait bizitzea nahi dezun bizitza hori eta ez nahi dezun hori jolgoriotik edo, baina benetan nahi dezun da gustoa biziko dezun bizitza hori bizitziakin. Nire bi ikuspuntu azkena ez, bada unibertsala, nuna zera egonkortasuna, zekit lan gaitea, diru gaitea, eta ere bai ingurumen polipatu gaitea ez, emozionalki bizitan da bikote batean, maizalda ere zekit lagunen artean, lanean, kezka handirik gabeko ikurra bat ez. Badago niri oso baliogarria egin zaiten kontzeptua filosofian, ez? Amor fati deitzen zaion gauza bat, desira gertatzen denarekin edo errealitatearekin bat egitean eta hor topatzen den alaitasun eta askatasunean, ez? Ez bizitzea autoengainoan, ez? Errealitateak den bezala onartzean da posible aldatu nahi ditugun gauzak edo sortu nahi ditugun gauzak antolatu eta horrengatik borrokatzea. Nik ustez hor geratzen da sakontzeko beharra, ez? Askotan aipatzen da bai, bizitzak erdigunera, bizitza bizigarriak, zer da bizitza bizigarriak? Bizitza bizigarriak da kontziliazioa egin ahal izatea, bizitza bizigarriak da lan egin behar izatea 8 ordu eta gehiago ez. Bizitza bizigarriak da, ez? Teorizatzen dugu asko, baina benetan ez dakigu azaltzen nahi dugun hori zer dan. Badakigu idiliko, kaso idiliko, txapel orokorra zein den, baina gero aldarrikapen zehatzetara joaten garen zer da bizitza bizigarria, zer da duintasuna, ez? Nik uste pixat kostatzen zaigula lurrera ekartzea zer da ondo bizitzea, zer behar dugu ondo bizitzeko, saldu digutelako ondo bizitzeko eredu bat, nien inguruan dagoen sistema oso bat eraikita, komeni zaien guk bizi eredu hori jarritu nahi izatea, eta hortik ateratzen gain momentuan, galdera oso simplea litzatekena nola bizi nahi dut, eta zaigu kriston komplejoa ez, eta nik neuko oraindik ezakit igual nola bizi nahian, ezakit zer ama izan nahi dut, ez izan nahi zergaitik izan nahi dut, daude galdera batzuk, egitizkedan nire buruari nire bizitza ibilbidean ingurun da, ez dakit erantzuten. Gero, igual, sinetxara zaigula eta sinestu dugula, ondo bizitzeko behar ditugula baldintza batzuk gero benetan igual aingureak ez dianak eta zaila iruditzait benetan ondo bizitze kontzeptu horretan bereiztia zer dan benetan ondo bizitzeko behar duguna eta zer ondo bizitzeko behar degula esan digutena. Ahandas batuk gaita, ahandas gune batuk gaita eta ez da, ondo niz. Hain zuzen, ondo bizitzen primeran erakutsi zigun Epikurok dio ondo bizitzeko behar dela desiren dietetika bat. Badaude desira natural eta beharrezkoak, ez baldin badituzu betetzen hiltzen zara, jan, edan, lo egin. Badira desira natural ez beharrezkoak, eta ez baldin badituzu betetzen ez zara hiltzen, eta naturala dira, sexualitatea,
jende asko hil da birjin, 80 urtekin. Eta azkenik badaude desira ez natural, ez beharrezkoak, eta horiek ez baldin badituzu betetzen, ez da ezer gertatzen, baina betezkero katramilatzen zara horrelako adikzio batzuetan, ondo bizitzetik urrutiratzen zaituztenak. Nik uste dut daukagula bizi eredu bat supermarkatua de. Adinonetar arte egin behar duzu, hau adinonetatik aurrera, gero tokatzen zaizu bai ezkontzea, gero eukitzea egonkortasun bat etxean, seme-alabak elikatzeko, daukagu bizi eredu bat, pim, pam, pum, lehenengo karrera bat. Karreratik masterra, eta ematen du aterako zarela karreratik, eta eukiko duzu lana, eta eukiko duzu kriston egonkortasuna, eta ateratzen zara karreratik, eta jarraitzen duzu jangela batean lanean. Eta gero neurri berean, ematen baldin badu denok ondo bizitzeko gauza berak edo baldintza berak behar ditugula, hori ez da benetan behar duguna edo hori ez da benetako ondo bizitzea, azkenean ezinezkoa delako denok hori dena hain markatua baldin badago argi dagoena da markatu hori ez dela erreala. Ez da justatzen gizartean aniztasunera ez dara. Eske batzutan, emate du baita ondo bizitzea dela helburua, ez? Produktua eta prozesu guztia horraino iritsi arteko hori geratzen dela ez ere zean bezala, ez? Eske pasatu behar dut aste guztian lanean ikasten, egiten ez dakizte bate bestea, asteburua derrepente disfrutatzeko edo. Oporretara noa eta oporretan lortu behar dut lasai egotea, lo egitea, parranda botatzea, nometera joten baldin banaiz toki hori ezagutzea, nire bikotarekin egotea, aldi beran seme-alabekin, baina gehiagi ez nire espazioa ere, oporretan, helburu guztiak bete behar dira, bai. Oporretara iritsi arteko horretan, agian ez da orain momentu ondo bizitzeko, ez? Nire horremotu ez da morru pizkat, jenteak esan duna ondo bizitzeko garrantzitsuena ez da dirua, ondo bizitzeko, aizu, emont, zure diru hori, ez? Eta guazen ikusten, ez dan importantea, ez? Oso arraza bai horreri, berme horiei balioak entzea berme horretiko zuzenean. Zaten izutenean, ez hona hartu lana edo, ez hona hartu lan hori. Bai, barkatu, nahi baldin badut, emantzipatu behar du lan hori ez dune gurasoen ematea dana. Eta importantena dirka ez dela, importantena dirua, baina ez du, behar bat da, hori zibertan behar bat da. Interesgarria litzateke galdetzea errealidade ezberdinan bizian jendeari bakoitzarentzako zer da ondo bizitzea eta horretarako zer behar danez. Batzuk igual esan gute kotxazo bat eta etxe bat eta ezagizer eta beste batzuk... Zari ustez ez da existitzen momentu bat non zoriontasun absoluto bat lortzen dut, Platonek zan ezen hori uste dut, zoriontasun absoluto bat lortzen dut, ez da egoera atarakzia bat hor pum, da bidea da holan, ez? Nire litzaiak gustatuko zorion. Hori da. Vamos, ez que bestera ez dara kursi zara, ez? A ber, baina egia ere, naiz eta igual ez dugun hori horrela erosten, zentzu batean erosten dugula, ez? Pasatzeko bizitza guztia esperon, lanean, ezakizter, iritsiko da jubilazioa, iritsiko dira oporrak, iritsiko da asteburua, eta gero, igual ez da iristen, orduan. Eskatzen dugunean justizia edo berdintasuna edo eskubideak horiek nola eraikitzen ditugun pentsatzea iruditzen zait interesgarria, ez? Batzuetan ematen du denok gauza berdinaren alde egiten ari garela, baina batzuk imaginatzen ari dira adibidez indarre represiboen gehiagotze bat, eta beste batzuk agian justizia ereduaren eraldaketa bat irudikatzen ari gara, beraz? Komeni da pentsatzea ez bakarrik zer ari garen eskatzen, baina baizik eta nola eraikitzen dugun gure bizimoduan eraldaketa bat izateko. Badago esaldi bat esaten duna, ez dezu behar psikologoa sindikatu bat behar dezu. Bueno, agian behar ditugu, ez? Bai, hori da, nire sindikatuak eta psikologoak behar ditugu. Bai, behar da sindikatua beharko dezu igual, eta akaso sindikatu falta horrek ekarriko dizu, akaso psikologo beharra, baino batek ez dula besteak entzen. Edo biak ere, ez dela bata ez badaukazu bestea dukiko zula. Eta nire ustez biek erantzun dutiela erro bardinari, ez? Sistema kapitalistari eta, ez dakit, ez dela momentu puntual batutan dauzela lan prekarioak, eske prekarioak gara, prekarioa da gugan, gorputz prekarioa dekoguz. Gero egia da,
askotan ez dela konturatzen ez dara zenbateko garrantzia dakan horre gure bizitzan, osea, eguneko 8 ordu minimo pasate ditugu lanean, produzitzen, kriston autoexigentziarekin, kriston pixuarekin gainean. Bai, eta niguriko nuke mai gaineratu, pues, azken hilabetetan urten dan gazteon suizidio eta salzela da bien igotzen dela basakeria bat, eta horrek islatzen duela zerbait da bila gertatzen eta errotik aldatu behar da, osea, duzela gure bizitza jokoan eta ezin dela izen, osea, gazte belaunaldi horrek ez da lan baldintza eskasen gaitik suziatu garela, osea, zerbait da bil gertatzen gure gorputzan eta gure osasun mentalean, oraindik muga horretara aldu baino lehen gure buruaz beste egiteko, ez? Baita, nik uste dut hori, autoexigitzen dugula pilo bat produzitzaren, osea, ezin gara, baldin bago den momentu batean zeo zer egin gabe, sentitzen gara gaizki. Nik horitzen ez, eman zidaten lehenengo lana zela, klase partikularrak ematea, lalo, buah, ze ondo, lana lortu dut, eta gero zaten zu, a ber, pero que mierda, osea, esan nahi dut, ez duzu inolako egonkortasunik, adibidez, pandemia hasi zen, eta kalera. Ospea, boterea, dirua eta horrelako kontuak. Behin lortuta, beste zerbaiti buruz hasten zara pentsatzen eta barri, inoiz ez zaituzte benetan asetzen. Orduan, Epikuroren aholkua da uko egitea lehenbailen hoiei, ez? Eta ez da iruditzen zait nahiko zentzuzkoa dela, gaur egun behar da egongo litzateke desazkundearen alde. Jo, eta zoi, naturarekin pizkat harremana zoi, proiektu txikitzaileak gertutik tokatu zaizkizu edo, osea, niri adibidez, Iruñako naiz, Hirikoa naiz, eta aldameneko, bueno, ia aldameneko herrian arostegiaren kasua ez gertatu da. Eta konturatzen naiz igual beste arazo batzuk lantzen ditugula oso hurbiletik, baina landa eremuan gertatu denez arazo hau, naiz eta hemen aldamenean izan ze astuta daukagun o ez dugu atxikimendu hori sentitzen, ez? Natura suntsitze horrekin dauden proiektu horrekin, eta guri unira hurbildu zitzaizkigun, kontatu ziguten guztia eta esan genuen, ostia. Zer ari da pasatzen. Zer ari da pasatzen eta ze kontzientzia gutxi daukagun, ze informazio gutxi, ez? Eta igual honi ere eutxi behar diogu, eta ordan hasi ginen gehiago lantzen, eta egon zen kriston mania, mobilizazioak horregatik, baina ez da zaizkigu hurbiltzen pertsonalki, ez ditugu lantzen horrelako gaiak, eta azkenean da ematen ari den auzi bat ere. Egia da, oraindik orain igual gazteun handi pixkat urrun geratzen zaigun errealitate bat dana, baina oso gertuko aldi berean, eta agian badaukagula zer pentsatu horren inguruan, eta zer esun hartu ez, gure kontsumo ereduen inguruan, gure lehentasunen baitan kokatzen den ekologismoa, edo gure prekaridadeak ez digu baimentzen nahiko dituzken aldaketak egitea, bai ez dakit. Eta igual, ez dakit, proiektu txikitzaileak da gai bat, baina igual hurbilago gazte bezala ez, nola bideratzen gaituzten momentu ero kontsumitzera, baina gero aldi berean nahi dute aldaketa klimatikoaren baitan hartzea ardura individual hauek, orduan, daude hor, nik sentitzen kontraesan bat ere. Badirudi nolabait gure belaunaldia edo oraingo belaunaldiak direla bai klima aldaketarekin eta orokorrean ekologismoaren bandera hartu dutenak edo neurri batean, eta bada baita ere akaso geugarelako hori modurik basatienean eta hasieratik bizi izan dugunak, baina... Eta heredatu dugunak ere. Claro, gu jaso dugu. Baina aldi berean nahiko errealitatean nahiko urruti ikusten dugun zerbait dela iruditzen zait, hau da, badakigu birziklatu behar dugula, birziklatuko dugu, badakigu egin behar dela zer eta egingo dugu, eta akaso egingo dugu beste belaunaldi batzuek baino gehiago, horrekin jaio garelako eta horrekin bizi izan garelako, baina benetako kontzientzia batetik eta benetan
arazo erreal bat ikustetik ez dakit zenbateraino Igual daukan. gehiago egiten dugu inertziaz, ez? Alo, txikitatik jaso dugu birziklatu behar dela, tal, baina gero kontsumismoan ez dugu igual hausnarketa horiek egiten, eta nik uste dut dela gehiago inertziaz. Ni txikitatik izan ditut lausak arrantzi, baina ez dakit benetan zein den araz, ez gara kontzientzia. Eta ondo dago egitea eta inertzia bintzat horretara doala eta ez beste aldera, naiz eta gero ez dela ikaragarrizko lorpena denok dakigun lausak arruntzitan sailkatzen jakitea. Gero lorpen ikaragarrizko hiek ere, ostia, hitzpotoloak dira. Kapitalismoak, globalizazioak, enpresa multinazional makro guzti hauek, mundu mailan ematen ari dan eta ematen da makin kalte ekologiko bat da, ez? Eta orain generazio berri hauek eta guk jasotzen dugu askotan behatz bat guri sinalatzen, zuek ez dakiz zuek tal, bai guk ere bai eta gu daukagu aldatzeko aukera, baina hau da guk ere heredatu dugun motxila bat, honekin zerbait egin behar da, eta eztabaidatu behar da, erabakiak hartu behar dira eta ekintzak egin behar dira, baina nik uste garrantzitsua dela ere super helburu horietara joan aurretik ere gure ingurunean zerbait txikia egiten, osteaz bestela arazo handia egiatorko zegu. Bai, eta gero ni pertsonalki ikusitutan borroka guztiak zera ekologiarekiko izan dira beti manifestazioak eta jendea joita kalera, mozorrotzea edo landareak egitea, baina ez dugu eniz ikusi zera gobernua mugitzen ez balimana kartoiezko lastoak egitea, baina hori izan dola ez dakitzen bat urte eskatua, aldaketako sutik egitea eta egiten dira ez dakitzen bat urtero. Ez nahez estremoa, baina mundu batean ez da nahikoa berziklatzea eta landaren, erbolak planatzea ez da nahikoa. Hizkuntza batek bizi ikuskera eta mundu ikuskera bat dakar berarekin. Beraz, bata bestearen gainetik inposatzen denean, bizi ikuskera bat, mundu ikuskera bat inposatzen ari da. Eta zentzu horretan, garrantzitsua da borrokatzea ere bizi ikuskera propioak eta historikoki gure inguruan, gure komunitatean eraiki izan direnak. Pandemia garaian uste dut oso argi gelditu zela, kulturaren ze behar daukagun, eta gainera ez dakit sortu zen kultura bizirik edo, ez? Nola eskertzen genuen balkoietan entzute adibidez batzuk gitarra jotzen eta horrek sortu zuen ere igual gure arteko saretze hori eta ikusta benetan honen, ez? Ikustea ze gutxiestua dagoen kultura eta ze behar daukagun kulturarena, eta baita ere sortzeko momentuan ere. Gu bizi naiz beste bertsolari batekin nahiko parez pare, eta gogoratzen naiz konfinamenduan egin genuen mikro bat klandestinoki zakarra ateratzen ari ginela eraman nion, eta saio bat balkoiti balkoira, eta gogoratzen naiz gure auzoan egun baldin badira 5 izango ziren benetan bertsoa noizbait entzun zutenak eta gustatzen zitzaienak, eta ia auzo osoa balkoitara irten da, eta nola sortzen zuen kulturaren sare horrek horrelako talde sentsazio bat eta bat egite bat beste gauza askorekin lortzen etzena. Batzea, partekatzea, apreziatzea elgarrekin eta gero urominak atxikitzea. Dira momentu oso aberasgarriak eta atxikizan direnak eta partekatzen direnak dinekin edo transmititzea dakite senidei, nik biziki aberasgarri ikusten dut. Eta gero, bai, izan dela sektore bat oso aiztu edo geratu dena, ez? Osa, ikusle kopurek ez diena handituta leporatu izeinako kutsatzen eta demostratu da ezetz, kultura segurura daren traola. Osa, zelan kultura birmoldatzena eta gokitzen den konstantemente egoerara eta beharretara, eta hori ez dan balioan jarri, ez? Eta gero bai, herri batek herri
herri izena lizeteko, eta are gehiago herri zapaldu batek, dekon ezinbestean kulturan beharra bizi dauteko, ez? Eta gero, kultura bera, hitza bera horrela kontzeptu bezala nahiko airean geratzen den zerbait da, eta egia da, berez badela zerbait doana sorkuntza kulturalaz edo haratago, munduan kokatzeko modu bat bera da. Denok behar dugula kultura bat, ez ondo bizitzeko baizik eta bizitzeko. Hemendik aske izan, nire burua onartu, baimendu, esperimentatzeko aukerak hartzen ikasi. Eta beste alde batetik behar dut hemendik ere aske izan ez, behar ditut balentza ekonomiko batzuk, behar dut nire bokazioa lantzeko aukera izatea, behar dut osasuna, eta behar dut igual ingurune babesle bat edo. Niretzat bizitza bizigarriagoa izateko ezinbesteko elementu bat, izango litzake aisialdirako espazio gehiago edukitea, plazerrerako eta ez pentsatzeko, eta produzitzeko behar gutxiago edukitea. Diruari pentsatzerakoan, esango duke laguntzen dola pila bat ondo bizitzea, ez? Dena goaz horretara, dena martxatzen horrekin, pagatzea, eskola, autoa, etxea, baina ez da altxor nagusiena eta garrantzitsuena niretzako ongi bizitzeko. Niretzat ondo bizitzea da daukadanarekiko eta egiten dudanarekiko autokonplazentzia sentimendu bat. Egonkortasun bai emozional, bai ekonomiko, lagunekin, zeure buruarekin ondo egotea, niretzako ondo bizitzea. Ikusi dugu nola jendia erditxaloka ari dan, ta ematen dunez gu ezkerala, laister ariko pasiran. Igual beste bat egingo dugu, urrenguan jiran, saiauko gera aldeuna eiten, naizta ez izan segidan, ia hobeto entzuten danta, obiak entzuten diran, obiak entzuten dira.